Gaurko gonbidatuak zer dauka buruan. Txapela buruan ta ibili munduan. Noiztik neurtzen ditu doinua eta hitza. Betidanik bertxotan ari da onintza. Biba, onintza enbeita! Haupa, onintza! Arratxaldeon! Arratxaldeon! Zer moduz? Ondo, Bai? ondo, bai, egoerak permititzen duenaren barruan, ondo, ondo. Gustatu zaizu gure sarrera? Bai, horixe, nola ez, Zerbait gehitu nahiko zenioke? Ez, horrela ondo dago. Gero, bukatzeko agian? Bueno, ikusiko dugu. Ez ez zu esan. Aspaldian txalorik etzen nuen entzungo agian, noiz entzun dituzu azken txaloak? Bueno, euki genuen pasaden ostiralean, Ermun bertso saioa, baina, bueno, bolada honetan jendea musukoarekin eta desberdin bizi dugu plaza. Egia da txaloak entzuten direla, igartzen dela jendeak badaukala gogoa gauzak ikusteko, entzuteko, gozatzeko, baina plaza ez da betiko plaza. Onintza, kontrako arrazoiengatik bada ere, beste urtebetez behinik behin, Bizkaiko txapelduna izaten jarraituko duzu. Bai, beti esaten dut ez da, egoiztamente begiratuko banu niretzat ez da erabakitxarra izan. Kontua da egoera ez dela gozoa ez da. Txapelketa jende askorentzat erakusleioa da, elkartearentzat arnasabide ere bada, eta hori bari gelditu gara ez da. Azkenean urte biri behin Bizkaian egiten den ekitaldi kultural potenteenetakoa da, eta pena bat da urten ezin egin izatea hori egia da. Ziurrenik zuk txapeldunaldi hau luzatu egingo duzu, baina nahiagoko zenuke txapeldunaldi hori luzatu, joan, kantatu, jokatu eta irabazita. Dudari gabe ez da. Gainera nik beti defendatu dut txapela agertokian defendatu behar dela ez da. Gero egia da, azkenean nire buruari esaten diot, ez da nire inork ez dit kenduko txapela. Nik irabazi nuena beti nire etxean egongo da, naiz eta mendik urte betera beste batek irabazi. Baina egia da polita dela aurreko txapelduna agertokian agertzea, eta guretzat ere politena hori da, ez da, hangoian esatea, ez da, nire aldia amaitu da, beste batzuk hobeto egin dute, eta kitxo bai. Eta urten jokatu beharko bazenu, zer moduz dago Onintza? Prest egongo litzake eusteko? Pandemia eta guzti jokatu izan balitz, uste dut ezetz, esango nuke ezetz, montaina rusa emozional batean daramadalako urte osoa, baina pentsatzen dut guztiok antzen egongo ginela, orduan denok antzen egon da, bai, lehiatzeko moduan egongo nintzateke. Zuri zertan eragin dizu, badakigu COVID-ak bertsogintzari eragin diola, ezta? Bai. Zuri pertsonalki zertan eragin dizu COVID-ak? Nik esango nuke, galdetzen digut esan moduz eta denok esaten dugu ondo, ez? Baina nik uste dut honek, etxealdiak, guztioi eragin digula emozionalki, ez da, batean konturatu gara zaurgarria garela, batean konturatu gara koko txiki batek gure bizitza jokoan jar dezakeela, gure esku ez dauden gauza asko daudela gure inguruan gure kontra errebelatu daitezkenak, eta horrek azkenean munduan oso txiki kokatzen zaitu, eta horri buelta eman behar zaio. Eta gero, pertsonalki egia da, bertso saioak gutxitu direnean, alde batetik esaten duzu, badara matez dakiz ematen bora bertzotan egin gabe, eta igual gehien faltan botatzen dudana ez da hori, ez da orduan gure lehentasunen eskala zeren arabera osatuta dago, horri buelta asko eman dizkiot, eta bizitza sozialari. Zelan eraikitzen dugun, zeri lotuta dagoen, niri eragin dit, emozionalki asko eragin dit. Ez bakarrik txarrerako, baina zentrifugadorak buelta asko eman dizkite urte honetan. Eta aipatu duzu bertsolari gisa, hainbat saio gelditu zaizkizula bertan bera, erorita, asko izan dira? Asko izan dira. Hor, kuantitatiboki erreza da esatea, ez da, hartuko nuke agenda eta esango nuke, ez dakit zenbat saio erori diren. Gehiago kezkatzen hau, zenbat saio ez diren antolatu. Ez niretzako zirenak bakarrik. Zenbat saio geratu diren antolatu gabe, hori inoiz ez dugu jakingo. Zirkuito bat desagertu da, ez? Afari, Baskari, Poteo, zirkuito hori desagertu da. Hasi berriak diren gazte askorentzat errezena zen zirkuito hori pausean dago. Eta niri horrek bai ematen dit, zer pentsatu edo horrek ematen dit kezka, ez? Azkenean, ez dakit zenbat saio egiten ziren urtero, baina hor zenbat geneukan lekua, eta orain daudenetan oso gutxik abitzen gara. Eta hori pena bat da, aniztasuna galtzen du bertsolaritzak. Martxotik ona bertsolaritzak ere egokitu egin behar izan du, plaza berrietara eta ona, era guztietako saioak egin dituzue. Nolakoak izan dira saioiek, nola sentitu zara bertsolari bezala? Hasieran arraro, esan nahi dut, lehenengo aldiz jartzen zarenean publikoaren aurrean eta publiko guztia maskararekin datorrenean,
ostra, urdaila estutzen da. Gero ikasi egin dugu edo ditu egin gara, eta niri iruditzen zait feedback handiagoa edo gogo handiagoa igartzen dela saio normaletan, baino hau da, herri batzuetan urteroko saioak zirenak akontezimentu bihurtu dira. Zergaitik, gauza pilo bat bertan bera gelditu direlako, eta bere sailean igual bertso saio bat antolatzea erreza izan da, orduan antolatu ahal izan den gauza bakarra da, ez orduan batean zuzara, zu eta zure bertsokideak urteko edo azkenengo ez dakizen bat hilabetetako akontezimentua, eta hori publikoaren jarreran nabaritzen da. Eta presio hori bezentitzen duzuzuk? Presioa baino gehiago egia da jendearen eskerrona iristen zaigula, ez? Jendeak badauka gogoa eta gogotzu dator. Presio hori baino gehiago sentitzen du nik, adibidez pasaden urtean, txapela eta ondorengo urtean ibili nintzen topera, eta daukazu rodaje izugarria, egunero, saio, astean 2-3 saio, eta orain batean egiten duzu saio bat, eta gero hilabetean ez daukazu beste saiorik. Hor bai dago presioa. Saio batetik bestera zure buruari alegin bat, ondo nago, nola daukat burua, ez dakit, etengabe burua martxan mantentzea bai bada presio bat. Aitzakirik ez dagoenean. Aitzakirik ez dagoenean. Aitzakia, zuk ez daukazu txapela, jaso, hortxe jarrituko duzu txapelarekin, hori ez da zure errua, ez da? Ez da nire errua. Hori ez da zure errua. Dena den, Bizkaiko Bertsolari Elkarteak txapelketa bertan bera gelditu den honetan beste ekimen bat jarri du martxan. Kopla barik izena du. Bai, kopla barik. 4 emanaldi izango dira, dagoeneko bat eginda. Bai, Mungian egin zen bertso saio musikatua, eta orain gelditzen dira bertso trama bat, lehiaketa moduko bat, eta txapeldunen saioa. Egia da, urte biri behin, hainbeste bizkaitar mugitzen ditu, ez? Bizkaiko bertsolari txapelketak, eta pena bat da zulo hori horruztea. Ez gaude lehiarako, ez daukagu burua lehiarako, nik hori beste bertsokideekin ere hitz egiten dut, eta klaro, zeri kantatuko diogu, ez da, urton badirudi ez dagoela beste gairik. Gai jartzaile taldeak ze gai jarriko digu. Ez badu koronavirusa aipatzen, frivolidade bat da, aipatzen badu tabarra ematen ari dira. Orduan, txapelketa bat antolatzeko, baldintzak ez dira bereziki ona. Gero, herriak gorriz markatzen ditugu, bertan bera gelditzen dira saioak, eta baina horregaitik ez dugu utziko entzulea ezer gabe. Eta ari horretan, antolatu dira 4 saio hauek, bide batez, txapelketan egongo zen aldenik eta parrillarik anitzena, jarri da kantuan, semifinaletan egondako jendea, udaberriko saioetan parte hartutako jendea lehenengo aldiz aurten txapelketan. Ikusteko ere gauzak mugitzen direla eta bertsolaritza bizirik dagoela eta jende asko dagoela oraindik bertsotan egiten duena. Eta pentsatzen dut elkarteak asmatu duela formatoan. Eta bertsolaritza segurua ere badela. Bai, horixe. Txapeldunen saio aipatu duzu, horra abestu beharko duzu noski. Bai, noski. Ezta? Eta norekin abestuko duzu? Ni oso pozik nago, horregongo gara Bizkaiko txapeldunak azkenengo urteetakoak, pena bat izango da, Jon Lopategik ezin izango duela egon, iaz hilzelako, baina beste guztioko horregongo gara. Gure osaba egongo da tartean, osaba Jonen Beite egongo da, eta gero, gumea ginenean Igor Elortza eta Unai Iturriaga atera ziren plazara eta guretzako ziren lan referenteak gazte bakarrak Bizkaian ikusten zirenak, olako maitasun, platoniko eta miresmen handiz bizi izan genuen euren plazaratzea, eta nik brometan beti esan dut ez da, buruz-buruko ideala Unai Iturriagarekin izango litzatekela, baina hori ja ez da gertatuko. Orduan, txapeldunen saioan egongo dira Unai eta Igor eta horrek ilusio berezia egiten dit. Hor jokatuko da txapela. Hori izan behar nuen. Hori izango da urtengo Bizkaiko finala. Claro, zu joango zarete gogoz, kantatzeko gogoz, eta denak pozik eta, baina horre, hainbeste txapeldun elkarrekin. Horre, ollasko asko egongo da, ollanda bakarra ollasko asko. Ez dakit luzitzeko edo bakoitza gure burua erakusteko. Baina pentsatzen dut saio polita izango dela, eta gainera Jonen Beita ere beste belaunaldi bateko ordezkari edo beste belaunaldi bat, beste bertzokera bat, beste garai bat, hor elkartzea gurekin polita izango da entzulearentzat ere. Eta zu izango zara saio hortako emakume bakarra. Momentuz bai. Zuzarelako lehen emakume txapelduna eta momentuz, azkena. Kasualitatea da edo ez da kasualitatea? Kasualitaterik ez dago, ez da. Alde batetik, Nerea Ibarzabalek Bizkaiko txapelketaren urrengo egunean, 2018ko abenduaren 16an bota zidan mezu bat, eta mezua zen, atzoko emozioak eta dena aparte, gaur argi ikusten dut, lehenengo Bizkaiko emakumea txapela jazten zu izan behar zinela, ez? Egia da, geunden emakumeotatik, nik baneukala igual ibilbiderik luzeena. Kasualitatea da emakume bakarra izatea txapelduna, ez da kasualitatea.
bertzotara taularatzea duela 30 urte emakumeentzat erreza eta normala izan balitz, orain beste leku batean egongo ginateke. Gure bidea ere beti ez da erreza izan, eta iritsi garen moduan iritsi garen lekura. Orduan momentuz, ez da kasualitatea eta ez da dila izan. Beti esaten dut, ederra izango litzatekeela, hurrengo txapelduna ere emakumea izatea, eta ja hor jendeak ikustea, ez dela izan karanbola bat. Badagoela materiala eta badaudela emakumeak oso ondo bertzetan egiten ditunak. Bada, bertso saio formatu bat, ez da kasualitatea izenekoa, ez dakite ezagutzen duzun, nahi noazuk. Zer da? Azalduko dugu, zuek parte hartu izan duzu, Maialen zuk ere bai eta zuk ere bai honintza. Ez da kasualitateak ditu berezitasun, bat da musikarekin egiten dugula, bertso saio musikatua dela, eta bestea da normalean bertsolari guztiok emakumeak izaten garela. Eta oraindik ere, denok emakumeak izateko sortu behar da giro bat edo espazio bat, ez da martxoaren 8 eta azaroaren 25 kenduta, ez da gauzarik normalena agertoki batean kantatzen duten bakarrak emakumeak izatea. Horregaitik esaten dugu guk ez dela kasualitatea. Nahi eta egiten dugula edo horretarako sortutako espazio bat dela ez da kasualitatea. Espazio horrek guri eman digu gure arteko konfidantza, hitz egiteko aukera, eta nik uste dut frutu batzuk edo eman dituela eta gauza batzuk maigaineratu dituela, ez da. Eta noiz iritsiko da edo noizbait iritsiko da eguna, momentua, horrelako espaziorik sortu beharrik izango ez dena, denak emakumeak izan daitezen? Horretarako ari gara lanean, ez da? Nik uste dute urteak daramatzagula esaten, ez dugula izan nahi kupua betetzeko deitzen saion emakume bakarra saioetan, pausua eman dugu, gure lekua aurkitu dugu bertzotan, ez? Ni gogoratzen naiz 15-16 urterekin plazara ateratzen hasi ginenean, emakume bakarrak izatetik aparte oso gai eta oso mundu maskulino baten sartu ginen eta askotan ulertu ere ez genuen egiten gure inkomodidadeak zeren ondorio ziren, ezta. Orain beste posizio batean gaude, ez dugu bakarrik espazio fisiko okupatzen, esaten dugu guk esan nahi duguna esango dugula, guk nahi dugunari kantatuko diogula, orain arte gureak izan bere gaiak universal bihurtu nahi ditugula, eta nik uste dut hemendik urte batzutara Bizkaiko finalean egon diren moduan azkenengo 3 uretan 4 emakume eta 4 gizonezko hemendik urte batzutara plazan zenbaki horiek ematea edo 6 emakume eta gizonbiko jaialdi bat edo emakumeak bakarrik dauden jaialdi bat normaltasunez egin ahal izatea nik ikusten dut posible izango dela eta izan beharko duela. Horretan ari garela bidea egiten. Uxue Alberdiren kontrako estarretik liburuan parte hartu duzu, oraintxe Euskadi Literatura Saria jaso berritan. Zer kontatzen da liburuan? Liburuan kontatzen dira, horrela denak irakurtzen nahi dituzu hilada baten, ematen du pena pilo bat kontatzen dira liburuan, ez da, baina nik uste dut, Uxue Alberdik hartzen ditu hor 15 emakumeren bizipenak, eta neurri baten eztabaida maila politikoan kokatzen du, ez da, esplikatzen du oso ondo, bizipen horiek ez direla kasualitatez gertatzen, badagoela zerbait sistemikoa dena, eta zaizkigula gertatu zaizkigun zenbait gauza, besteak baino, okerragoa garelako bertzotan, edo itxusiagoa garelako, edo potolagoa garelako, gertatu zaizkigula emakumea garelako, ez. Eta nik uste dut Uxue Alberdik oso ondo asmatu zuela gure bizipen horiek, eztabaida maila teoriko batean, edo politiko batean kokatzen. Liburu argitaratu zen, eta orain Euskadi saria irabazi du. Niri bereziki ilusio handia egin dit, ez. Uxue bera bertzokide izateaz gain lagun sentitzen dudalako, eta orduan lagunak horrelako sari bat irabaztearen poza, liburua berea da, meritu handiena liburuan dudari gabe berea da, baina holako nire parte bat ere sentitzen dut sari horretan. Eta arro sentitzen naiz, Uxuek izan duen ausardiagatik horrelako zerbaiti bere izena bizenak jartzeko, eta niri tokatzen zaidan parteagatik ondo eta lasai sentitzen naiz kontatu izan ditugun gauza batzu kontatu ditugulako. Kontatu behar zirelako, bertsolaritzari ezer kendu gabe, kontatu behar zelako batzutan gure bidea ez dela erreza izan. Tira, honintza, segundutxo bat, minutu gutxi barru egingo du Inigo Urkullu lehendakariak agerraldia, gaur hartu dituzten edo aztertu dituzten neurri hoien berri emateko, eta guk zuzenean bat egingo dugu beraiekin eta berarekin, zuei zuzenean neurri hoien berri emateko esan dugu bezala, minutu gutxi barru izango da hori bien bitartean, honintza, jarri dezagun pixkatxo bat hitz egiten, esan duzu sariak bereziki ilusioa egin dizula, esan daiteke, sari hori ez duela liburuak bakarrik irabazi azken finean mugimendu batek edo zerbaitek irabazi duela?
Argi dago hor, liburu horretan gauden 15 emakume horiek gure artean, gure aldeko eta kontrako posizioak aurrez aurre jarri ditugula behin baino gehiagotan. Ez gure artean hitz egiteko aukera izan dugu eta igual hitz egiteko aukera hori izan ez bagenu, gure artean zer artikulatu ez bagenu, igual liburu hori esan egongo. Ez da, igual ez ginen ausartuko inoiz usuerekin eseri eta zenbait gauza kontatzen orduan. Lan kolektibo bat egongo da hor, edo behar, guztio geneukan behar batetik sortutako liburu bat izan daiteke, hori egia da. Orain, nik beti esaten dut eta gustatzen zait esatea, ideia gure bizipenak maila politikoan kokatzea, teorizazio bat ematea, ordenatzea, hori batez ere usuek egin du, ez? Azkenean, niretzat ez da erreza izan gauza batzuk kontatzea, pentsatzen dut ja, beti esaten dut ez, behin iristen zara 40 urtera, 16 bat urtetik ari zara bertso plazan, eta zenbait gauza ez badira kontatzen, nik beti pentsatzen dut trampa egiten ari naizela, orain 18-19 urte dituzten neskei. Ez dut esaten ez dugula ezer aurrera egin, baina ez daukat gogorik esateko dena izan da erreza eta denok egin dugu bidea errez. Orduan egia da, gauza hori guk kontatu ditugu liburu horretan. Eta nik uste dut kontatu, nire kasuan, kontatu behar nituela. Zu inoiz sentitu zara arrotz emakume eta bertsolaria izateagatik? Arrotz baino ni sentitu naiz egoera batzutan taldetik kanpo. Eta hori ez da ez txarra ez ona, esan nahi dut hori gertatu da bertzotan, hori gertatu zait politikan eta hori gertatu zait bizitzan gauza askotan, ez? Sentitzen zara taldetik kanpo, badituzu inkomodidade batzuk eta oso zaila da bestei esplikatzea zergaiti gertatzen diren gauza horiek, batez ere besteak ez daudenean zure posizio berdinean, ez? Orduan, ez dakit, bertzotan zenbait komentario zure gorputzari buruz egiten dizkizutenean, bueno, pentsatu dezakezu, hori gertatzen zaizula, zure gorputz ez delako kanon batzutan sartzen, baina kontua da, kanon horretan sartzen ez diren gizonezkoei seguruenetik komentario batzuk zaizkila egiten orduan, niretzat hor badago momentu importante bat bizitzan eta da konturatzen zarenean, zenbait gauza ez zaizkizula gertatzen besteak baino txarragoa zarelako, gertatzen zaizkizula emakumea zarelako. Horrek kriston lasaitasuna ematen du, ze bestela badirudi guztiaren erruduna zuzarela aldiro, ez? Orduan, bertzotan bai, taldetik kanpo sentitu izan naiz, eta, bueno, talde konkretu batzuetan sartzea kosta egin zait. Eta harremanetan hori aldatu da, oin, ikusita zu kontziente zarela, gainontzekuekin harreman hori aldatu da bertso munduan, adibidez? Hor gauza bat argi dago, ez? Bertzokidek niri inoiz inok ez dit esan ez etorri gurekin bertzotan, edo emakumea bazara ezin duzu bertzotan egin gure moduan, esplizituki hori ez da egon, eta itxura baten eta kontzienteki egin den aleginean, teorian gure bertzokidek normal hartu gaituzte. Gertatzen da, hasieran ezagutzen genituen molde guztiak oso maskulinoak ziren, ez ni gogoratzen naiz, 12-13 urterekin, nik ja titi handiak nituen, eta Jon Lopategik esaten zigunean, 20 gazte, 3 neska bakarrik, eta esaten zuenean, paparra atara eta kanteu, nik esaten nuen, hombre, daramat jerse bat sortzitaila handiagoa justo paparra disimulatzeko, atara eta kantatzeko moduan agorduan, zegoen molde bat, nahi gabe, konturatzen zinen da gauza batzuk zuretzat deseroak zirela. Horrek esan nahi du Jon Lopategi gaiztoa izan zela gurekin, ez, nik izugarri maite izan nuen gizon bat izan zen, baina molde bat zegoen eta egiteko modu bat guk apurtu egin behar izan duguna zirrikitu batzuk bilatzeko.